Txetxe burduntzi, ero basuen, ero etxien, etxen genion. Txetxe burduntzi, zela zaten da, baixoko petzu, erderaz baixoko petzu, bueno, euskeraz. Da, txetxe burduntzi, bai, apezin nua zaren maz, batako urdiz eta besti txolizu eta etxeko generue, paluen erreta basu, horrein kanpuen da. Guken labi, ekun genion hor, oina almazanadeko lekuen, ogize etxegon gura amak, ogize etxerako etxegon da. Han gero barbakoa pini hauen, haken dute, han danak haintxe gure, nipe baiten, supu baiten, matrakan ibile genien, onduen egin dagoen da. Bai, hori bai horrek beti, urte guztiz da. Baixoko betu. Ba, esan duzu, zera, txorizoa urdie eta etzeko ogiegaz. Bai. Da talue, bai? Bai, talue, gura make etxeo esan talueko. Urune behona kuiten genione, karten genione horro minutik. Hangu izizan, ikizta izelako arreiokia bien, onbe bado, errotia. Oina ez da bie, oina ez da, inok ez da egiten da, geldi duzarek. Baina urune ikusgarrizeko ekarten gainone. Oie zuten etxenie, da zura ama bai, astu egaz, pinie, sakue hartu eta eruen da izo eta, gero, eitxeko talue. Baina talue, gozuek eitxeko zan, buramak. Hemen inguruen etortezien igual beiz etxalain eta zoruen labretako, goldaketako eta, esan karreteru goto zan hemen arreolotxen, arreolotxe bakizu nunta berzu, arreolotxeko karreterue, da hobi nion bu haite etortezien goldaketan da, gero hemen bezkari zero amarretako eta eitzen da. Jo, ez da ben, Leona, zelako gozu egiten duzuz baina taluek, zelako gozu. Biolako taluen gozurik ez jan, baina zenba jentek etortozan hona eta jatauen talue, ezta? Da, hemengo talo, zuk moroko talorik inun ez du jaten. Da usoko pua, loba be, hain eukien eskue, hain urrunerteko meditorik handitzena, da gero erre ondo. Pali egotozan da, pala, baina diferentzia handizegaz. Talo palan, ez da? Bai. Beko zuen ipinite? Bai, beko zuen ipinite, talo palan, buelta eta. Horretan gure ama izan zen artistia. Guztua zeitzauen, ondo zertu, masi ebe egin, ondo ungurtzuik antxe, fin, zeitzauen.